Una Hodei zoinduzun 10eko handian hitz bati kantatzeko gaia. Itxura. Itxura duzu 10eko handian bertso baten osatzeko gaia. Ez dut jantziko gaur berokirik, ez dut jantziko zamarrik, trikota xinple bat ezarri dut, nago serio xamarrik, itxura ona du honek horrek, ez dauka itxura txarrik, baina ez daukat nere itxura, zuentzat jarri beharrik, hemen jendeak ez baitu epaitzen, itxuragatik bakarrik. Hemen jendeak ez baitu epaitzen, itxurarekin bakarrik. Huna zure gaiak zer dion? Ez zuen zureganik hori igurikatzen. Ze irrifar gozoa atera zakon. Bi bertsu nahi duzun doinu eta neurrian. Ez zuen zureganik hori igurikatzen. Ze irrifar gozoa atera zakon. Bi bertsu nahi duzun doinu eta neurrian. Hodeik egindako lana. Maiz berarekin ez mintzatzeko, atxeman ohi dut diskulpa, bera parean ezarri eta hasi ohi dugu disputa. Baina ez nezake nere barneko sentsazioa izkuta, eta berekin ibili nahi dut eskua goxo hartuta. Parranda baten genbiltzalarik, zurruta eta zurruta, hasi nintzaion nere barneko sentimentuak oihuka. Bai maite zaitut, barka zaidazu, baina ez nezake uka, ze irrifarra atera zaion, malko batek margotuta. Eta askotan nola ez dudan horren argi nere sena, berak ez daki ze uste dudan, badaki nere izena. Baina zu lasai oraindik ere, ez baitugu galdu trena, eta oraindik barrenean dut,. Hartzeko itxaropena. Alde batetik nahiz ta sentitu dudan horrelako pena. Erran dudana zuk hartu zazu, ta aztertu zazu dena. Hau ez da izan lehen aldia, ez da izanen azkena. Bion artean eginen dugu irrifarrik politena.